Oso ondo, oso pozik nago, aurten berriro hemen egoteaz. Aurpegi berriak daude, gainera lagun berriak egiteko aukera. Bai, neska, eta gero gure aspaldiko laguntzuak betorri dira. Bai, aspaldikoak ere. Gora, mintegia, Onda zaudetenok, badakizue nahiko germanikoak izaten darela. Ordutegiarekin, nahiko interesgarri, lanketa politxak, eta justu hau mesuena euskeran baloian eta uste dut sekula entzun dakotela, baina bai, interesgarri. Alde batetik kurak eginen du bide dokumentala, eskainiko dugu, dela pixka bat pantaietan euskerak bizi dituen erronken inguruan, eta gero horrik jarraituta, dokumental horren ondoren horren inguruko eztabaida eta hausnarketa sustatzea da helburu. Beharra nabarmena dela, erakunde baten komunikazioan gabiltzanean hizkuntza gara, hau desmontatzen. Zena Islanian euskara sustetzeko zuzendaritza noen dela bihazte. Eta eman zien aukera etortzeko, pixka jakitzeko zer egiten den da, eta holaxe etorria. Egia esan euskaran gaiak oso harritxuta naukan nola jokatzen dugun alde horretatik, batez ere ikusitza gazterixean aldian eta eskaera handia dagoela, baina erabilera ez dela bat ere anitza. Orduan horrek bai prekupatzen nagoela osko, eta horren inguruan aurte justo tokatu jataz arlo desberdinetan lanketa desberdinak itxia, orduan alde horretatik beste bat da.